Grabatzen ari garen unean gaueko 12:27 minutu igaro diren honetan, Ezkurdiak eta Resustak Elordi eta Zabaletaren aurka Beasaingo Antzizar pilotalekuan jokatu duten binakako txapelketa nagusiko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Ezustekoa emanda Ezkurdiak eta Resustak lehen puntua erdietsi dute ligaxkan eta 10 tanturen aldearekin 22 eta 12ko emaitzarekin irabazi diete favorito ziren Elordi eta Zabaletari. Egia esan, hasieratik oso nagusi izan dira, Elordik eta Zabaletak ez dute nagusitasun une bakar bat ere izan, eta hori izan da partidaren gakoa, baina analisi sakonarekin sartu aurretik, gogoratu ezagun, batetik nola iritsi den pilotari bakoitza gaurko txapelketa honetara, batetik Joseba Ezkurdia daukagu, jokatu zuen azken txapelketa Lauterdiko ura izan zen, bertan ez zuen bat ere paperona egin, lehen da biziko partidan jada Iñaki Artolaren aurka kalera joan baitzen, gero partida osagarriak eta jokatu izan ditu Lauterdiko txapelketan zehar, eta tarteka maila ona eman ere, urrutira joan gabe aurrekoan Urrutiko Etxea eta Mari Ezkurrenaren aurka Zabaletarekin batera Lauterdiko finalaren aurreko norgehiagoka horretan fina aritu zen, baina partida amaieran zerbait gehiago falta izan zitzaien eta ez zuten garaipena eskuratzerik izan. Bestetik Beñat Rezusta, lehengoan Zabalarekin batera Jaka eta Iztuetaren aurka Tolosan partida oso ona jokatu zuen, hasieratik nagusi izan zen eta bizkarra erakusi zion etengabe Martxel Iztuetari, egia da Mastersean ez zuela zorte handirik izan, Artola eta biak lehen fasean kanpora joan ziren, gainera gogoratu behar da Iñaki Artola ere denbora luzez geldirik egon behar izan zela, eta horren ondorioz ez zuten bikotea osatzerik izan Aitor Elordik, Lauterdiko txapelketan ligaxkako azken jardunaldira arte bizirik iritsi zen maila biharra, gero 3. eta 4. postuko norgehiagoka hori ere jokatu zuen, Jokin Altunaren lesioa zela tarteko irabazi ere nagusitasun handizerik Jakari, eta horregatik pentsatzen genuen gaurko norgehiagokara aldarte honean iritsia izango zela. Eta Jose Javier Zabaletak ere lehengoan jokatu zuen, Mastersa irabazi, momentu oso honean iritsi da, baina gaur espero gabeko emaitza izan dugu egia esan, hasieratik, egia da, lehen da biziko 8 tantoak oso garrantzitsuak izan direla, oso gogorrak, baina ikusi da lehen da biziko momentutik batetik Rezusta segurtasun handia emanez, gainera pilota hartzen zuenean, 3. 4. kuadroan asko atzeratuz eta ezkerrez konfiantza handiarekin, eta Joseba Ezkurdia partida nahasteko asmo zegoela. Gorrien gakoa hortxe zegoen, partida aurrean nahasteko, badakigu Ezkurdiak horretarako gaitasun ikeragarria duela, eta hori demostratu du Arbizuarrak gaurkoan. Batez ere bolearekin egin du min ikeragarria, launakora arte oso berdinduta joan dira, baina gero 8 tanto jarraian egin dituzte Ezkurdiak eta Rezustak, hor protagonista nagusia Joseba Ezkurdia izan da, aurreko kuadro horietan Elordiera bat nahasi du, Beñat Rezustak ere atzean nagusitasuna izan du, Jose Javier Zabaleta oso deseroso ikusi dugu lehen da biziko pilotakadatik, egia esan gaurkoan ez du ia pilotarik errebote inguruan sartu, Rezustari min egiteko ere zailtasun ikeragarriak izan ditu, eta aldiz Beñatek zuzen jokatu du eta horrez gain eman egin dio pilotari aukera izan duenean, eta horrek noski Joseba Ezkurdiari aurrean abaguneak ekarri dizkio. Elordi eta Zabaletaren arteko bikotea, teorikoki modu batera egina dago, baina gaur ezin izan dute praktikara eraman teoria hori, ez? Jose Javier Zabaletak badakigu, gaurkoan ez du norgehiagoka ona egin, baina horrek ez du kentzen txapelketa osoan zehar euren hautagaitza, izan ere diferentzia markatzen dituen pilotaria da, eta eguna duenean zulo asko irekitzen dituena, baina gaur ez dakit eskuin horretan edo zerbait zuen, baina ez du eguna izan, Beñat Rezustak ere noski horren meritua handia izan du,
eta hori Joseba Ezkurdiak bikain baliatu du. Gero, 12 eta lauko horren ostean une oso kritikoan zeuden, Elordi eta Zabaleta, baina apur bat berpiztu dira, Aitorrek pare bat tanto egin ditu, Babak heltzetik ateratzen saiatu da Maiabiarra, baina inongo arrakastari gabe, gero berriz ere 18 eta 7 ies egin dute, 20 eta 7 ere ipini dira, gero hor izan dute txakalaldi handi xamar bat, aurretikan sekulako partida eginda eta perfekzioa limurtuz jokatzen, baina hor gero Rezustari pare bat pilotakada erori zaizkio, Ezkurdiari ere bolea bat kanpora, baina azkenerako Elordiri gantxoa txapara joan zaio, hurrengoa Ezkurdia boleaz bikain bihurritu eta lehen puntua erdietsi dute. Ia esan, Ezkurdiak eta Rezustak bikotea osatu dute, orain artean ez ziren sekula elkarrekin aritu binakako txapelketa nagusian, logikoa zen noski, une batzuetan Joseba Ezkurdia aurrelari onenetako bat eta Beñat Rezusta atzelari onenetako bat izan zirelako eta garai batean alde handiak markatuko zituzken bikote bat izango zateken, baina gaur egun Joseba Ezkurdia ere adinean aurrera, Beñat Rezusta bera ere, baina gaurkoan erakutsi dute zenolako bikotea osatu dezaketen, oso zulo gutxi uzten dituzte, bikote hori tantoa egin behar zaio eta perfekzio handiarekin jokatzera exigitzen dute, eta Elordik eta Zabaleta gaur ez dute hori lortu eta hori bikain baliatu dute Ezkurdiak eta Rezustak. Hauxe beraz esan beharrekoa, Ezkurdiak eta Rezustak lehen puntua erdietsi dute, gehiamarreko tantoa beraxarekin, Elordi eta Zabaleta punturi gabe geratu dira, -10 tantoa beraxarekin. Hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean egon izan agur.